Hau esan da, hasiko naz ja, apurtxo, irakurri gote, lehen patzik bihartu zaizuena internetetik, baina oso orden apurtxo bete duteko, uste dut merezido dela irakurtea. Hau pasateko, ja, da bilen hau, edo espadabil. Patxi, nola pasaten dire? Eta pasateko? Eskerrak etorzada, Hau. Zera, F4, badakizue? F5, eske... Zagatik azaltzen da, no? Hori. Bale, ondo ikusten da. Listo, honekin. Bueno, lan hau sortzeko, honek liburu guztiak, hemen aipatzen diren autore eta liburu guztiak, irakurri edo ganetik begiratu behar izan nuen, eta ez da atseginezko lana. Ze gauzek errepikatzen dira, baten era batera, beste batzutan bestera, eta horregatik kostatzen zaigu asko. Bueno, asuntoa da, Manuel Larramendiren bizitza eta egituren azterketa euskararen balioa eta potentziala hautemateko duen gaitasuna erakusteaz gain, euskararen lehen hiztegiari eta lehen gramatikari bere bizitza erdia bakarka eskaini zion gizon baten meritua erakusten du. Manuel Larramendik bere bizi guztia eman zuen hau egiteko. Gero ikusko dugun bezala, bere nortasunak bere pasazion kargu ez ona. Ze bera txantzazale izen da, eta ikusiko dugun bezala, txantzatan ibilteagaitik pentsaten dut nik bere lana latzago izen dara. Duela 4 mende orain bezala, elite zibil, kultural eta erlijiosoak mesperatzen zuten euskera, latina, greko eta hebreera hirukoteen oinarritzen zuen momentu kulturen oinarria. Euskarak ematen zituen argudio ugari edo zentzukoari erreparatu gabe. Larramendik bakarrik aurre egin zion goi-mailako pertsona eta erakundeari. Aurre egin eta euskararen historiaren azken 4 mendeetan berreraikitzeko kortean, kleroan eta unibertsitatean eta gizartean nagusi ziren utxaltasunak berreraikitzeko lan preziatua utzi zuen, gezurrak garrile izan daitezken munduan. Bere gramatikaz, arro basegoan ere, el imposible vencido, bere lanik handiena, gaztelania, euskera eta latinen hiztegi hiruhelduena izen da. Non bost zuntzeko gai konpontzen diren. Honek bost gai oso importantean dire bere liburutatik ateratzen direnak. Lehenengokoa, gaztelaniazko 20.000 hitzari dagozkien euskerazko hitzen bilketa. Gaztelako ia 2.000 hitz arte esleitu beren euskal etimologia. Lausotuta edo galdutako euskal sustraiak biltzeko beharra eskatzea, hau da importantiena nintzako. Ze erroak erabili barik ezin dugu aurreratu ezer. Erroak dira hemen gaia. Orduan barrio dion. Lausatuta edo galdutako euskal sustraia biltzeko beharra eskatzea. Gaur egun hori da egin behar dugune. Sustraiak topatu. Laugarrena, gure neologismoak sortzeko proposamena. Hizkuntzak gaitasun handia bai ditu. Ez dugu lotzatu behar neologismoak ataratea gaitik. Euskera alduna dauka
neologismo edozein motatakoak ateratzeko, ez da griegoa bakarrik, hori nahitasune. Euskaraz, jakin barik, hizkuntza gutxi ezten, barbara dela salatzen eta baztertzen duten kultura gizonari abizua. Hori, orain 3 mende esan zuena Larramendik, orain bardin dago. Pentsatzen dute latin eta grego eta godoz kanpo ezin dela ezer egin eta euskara ezin da baztertuta utzi. Mailandiko ilustrau ikasle honetako batekin, bere sasoian, eztabaideak ere izan zituen. Bera, erregearen liburuzaina zena. Ez pentsatu edozein morroi izen zela Manuel Larramendi. Joten zuen goren maileko personaiekaz Espainia guztian. Azpeitian jaioa, Carlos Bigarren sorgindua azken Austrian Espainian errege izan zenean, txikitatik amaren abizira zuela, jesuitan zerbitzari gisa aritu zen eta ordena gogor honetan sartu zen azkenean. Ordena honek, bere boterea jakindurian oinarritzen du. Manuelek bere jaioterriko euskeraz eta eskolan ikasitako gaztelaniaz gain, latina eta grekoa menperatzen zuten, eta hebrera eta latinezko hainbat hizkuntza ere bezekien, eta gramatika, teologia eta moraleko irakaslea zen. Esan edozeineko morroi aurreratu baino. Egoerak eragin zuen Carlos erregeak bigarren emaztea alargundu zenetik, urte batzutara Hesburgoko Mariana bere kortearekin Baionara joan zenean Manuel Larramendi bere aitorle eta aholkulari bihurtu zela. Eta beraz, estatuko eta gobernoko erakunde askotarako sarbidea izan zuela suposatzen da. Tira, ezen edozein personaia. Bere literatur, ekoizpen, ia gutxia gaztelaniaz egiten du. Ia guztia gaztelaniaz egiten du. Naiz eta euskera eta latinezko paragrafoak sartzen zuen. 38 urtekin, egindako lehen liburu imprimatuan de la antigüedad y universalidad del vascuense, 1728 hiztegi gileek eta jakintzuek ez dutela hizkuntza honek baliozten, esan zuen. No hacen caudal de esta lengua, salatzen zuen ja, ordu. Horigo dago esan, euskera beti egondala baztertuta. Hizkuntza honen aztarna ugari utzi dituen ikusten ikasi behar ditugu. Hiztegietan, izen asko jatorri ezegunekoak bezala sailkatzen dira, baina oso argi dago euskeraz direla. Ambrosio Morales eta Juan Mariana dira gaiztoak, Oienar, Etxabe, Poza, Garibai, Moret, Cortés, Henao, diote, izen asko daudela mendietan eta lurzabaletan euskerazko izen asko daudela. 1726, hau da urte oso importantea, Espainiako lehenengo hiztegi akademiakoa argitu zen urte honetan, lehenengo zatia. Lehen liburakin lehen argitalpena argiatu berri zela azaltzen du. Aste gutxitan irakurri dut. Bera zan adi. Aste gutxitan irakurri dut guztia. Eta ez dut lau nau goraipatzeko gogorik. Eta oso eskasa iritu zaio. Eta ondori estaten du. Ezinezkoa da euskera aldean utzi. Dio, bere batan dio, es imposible no errar infinitamente en averiguar el movimiento y origen de las voces castellanas mientras no se hace caso del vascuence. Hau zen liburu hiztegia hori, hau. Alde eskerran eskumen dauena, pasada. Hau, bueno. Euskara gisa aitortutako hitz bakarra hiztegi guztian ez zuen topa hitz baino euskarara emoten zaiena. Da zensaia, zeinek zaintzen zuen handara. Zensaia, hau zaintzaldea. Berba bat, guztian. Hiztegi guztian.
Adibidez, euskera, aipatu gabe, adibidez, abra, badakizue, abra zer dan. Azten dire, abra espliketeko, azten dire, frantzesetik holanderra datorrela, jafen, port, gero suediar, daniar, edo norvegiar, edo porto-germanian, abro, direla, begitu barik euskeraz, ab-bara. Bermiora, joan ezkero, edozein marinerai galdetu, zer da ab-bara? Abara da, ago baketsu da, ago lasaia. Bardin, abaniko berba, abaniko diote, abanotik, portugasetik, portugasen txikigarri bat dela, edo latin berantiar, abanar, baesteko olako katxarrotxu bat baestekoa, eta edozein umeari galdetu euskeraz, inork ez da reparatzen, labaneiko direla horrek pilulak, abanikoaren pilulak, laban, alkarri laban egiten direnak, labaneiko dela. Adibidez, holako berbak, honek salatu egiten dugu, nora behitu dabe honek. Manuelek astrazioa joten du askotan, ze astrazio jotea beharrezkoa da. Ezagutza eta irudimen konbinetako modua inor praktikatzen ez duena. Danak, honek ikerlariak, danak alkar kopiatzen dira. Alkar kopiatzea, ez da, baina ondo ikusita dago zientzian eta hizkuntzetan, baina ez da modua aurrearteko. Lehenengo orokorra jo, etimologiak bete behar ditu kondizio eta arauak. Bestela, ez da etimologia ona. Bigarrena, hasierako al partikula guztiek ez dira arabearrak. Batzuk euskerazkoa dira. Gero, beste asko, antza, antze, eria eta beste amaiera asko euskaretik hartunda daude. Ez da inolako duderik. Hainbat hitz eta azaltzen du, eta nola ademan oso dela erabilkorra erderaz, adi eman. Adi ematea da, eskuz edo gorputzez euste bat erakustea. Adi emana, hain klaru dauzen berba, ademan, ahogar, aldea, amar, antxo, anciano, arrapar, asko, askua, asir, asaz, azucena, bahia, balda, ballena, bandera, banda, barka, barrena, barruntar, batel, bateria, bizkotxo, bogar, bola, briga, buskar, galtzak, etc. Euskarari, barbara linguan deitzen dion Aita Mariana oso importantea dauden liburuen artean, gero ikusiko duzue, epatzi ditziko eta hau PowerPointa, ikusi dizuen honen liburuak. Honen liburu guztiek aldira zeitzi internetetik eta oso interesgarria da. Ez da lan erreza, beriztea, topatea non dion, baina paginen artean ondo sartunda daude honek errekuntzazko. Urtebete beranduago, 1789an, atara zuen El Imposible Vencido, gramatikako, euskerazko gramatika. Eta gero, hor esplikatzen du Manuelek latinen aldean zea abantailak dituen euskera. Generorik ez izatea, preteritu denporan ezberdintzea, esaldien zehaztasuna eta ba. 1700 eta 1954 urte zituela bere lari garrantzuena argitaratu zuen. Diccionario trilingüe de castellano, latín y vascuense. 1100 orrialde baino gehiago, 250 azalpen eta gainerako hiztegia. Honetatik, 25.000 apurbe gora bera, inguruekin, 2.000 bat, beratzen eta piku, euskeratik datozela dio, azaltzen den, eta esplikaten den. Duela 20 urteia, honetik, nik hiztegi hori hartu nuen papelean, orduan esen errez deiztea internetetik, eta orain beste buelta bat eman diot, eta oso
badauzka errakuntze batzuk. Hori partkatzekoa da. Daukazen egiazko zuzenak askoz importanteago dira errakuntze baino. Patzi, libro honetik, ondo etorko litzeke lagunpen bat egitea jenteari errezau heltzeko. Zer nik eraman duten lana oso latza da eta kosta zait asko. Baina, honetik jona, bizpairu horrikan ematea, ondo etorko lireke jente guztientzat. Ze atraten da zati honetatik? Azarraten da batez ere, euskeraz ez dakitenen gutxiesten dutela euskera. Euskera jakin bari nola alda gutxien. Gaztelari esaten zaiona, eskatzen zaiola euskerari. Pues, ¿para qué dicen lo contrario? Los que entienden el castellano son los eclesiásticos religiosos, los que han estudiado, los caballeros, los que se han criado en Castilla. Y así un castellano arrastrado lo entiende. Los que en lugares menores y aldeas pueden ser alcaldes y cargohablantes, mercaderes y tenderos. Badirudi, euskera herri txikitar, baserritar eta txiroentzako hizkuntza baino ez dela. Deabru kaltegarri gehiago ezin ziteken pulpituaren sartu dio. Pentsatzen du gehienetan, geuse erreligiosutan. Bueno. Euskararen eta euskalkien perfezioak azaltzen du. Garatzen du, dituen 28 kapitulutan, hauen nabarmendu daitezke. Euskara da, hautzen, kalitaten hizkuntzarik perfektuena. Hebreraz bezala, ez dago ezaugarririk ez duena hitzik. Oso importantea hau. Hizkuntza aberatsa da, matrizea da. Greziarrek, Pir, Idor, Zinez, Eremus bezalako euskarazko hitzak ditu. Hainbet. Latinak ere bai hitzak ditu. Anima, mobil, menudo, Celtiberia, Zaltibar. Euskara biziri dago, hebrera, kaldera, arabiara, grekoa eta latina hil direnean. Berritasunerako eta alterazionerako eskuaren zina den euskara. Ezin da alteratu. Espainian, hizkuntza primitibo eta unibertsala izenaren meritua dauka. Babeleko dorrean, jaio zelako ustean bere diskursoa osoan eragiten du. Munduak 4.000 urte ditula edo Portugalek euskara Espainiara ekarri zuela ustean bezala. Sasoiaretan, honek ikerle guztiak pentsatzen zuten munduak ez zeukela 4.007 urte baino, eta orduan euren pentsamentu guztiak marko horretan sartu daudenez, errekuntze beteri daude. Frantzez ahots asko ditu, dino. Hemen daude, frantzez ahots asko, adibidez, ez dute erakuriko danak, alkarri da. Abate, Aborder, Abreber, Asier, Adreser, Alambik, Alarger, etc. Gaskoia sortu eta frantzesa geratu ziren akitaniar ahotsak euskara eskoereren dira. Italierak bardin, 80 baino gehiago dio, adibidez, soinua, zupitua, olioa, oliba, piperra, iluna. Bizkaieraz, dino, ez dula aspiratzen, eta egin erabiltzen du, eta horrek gaztelaniaren egina adierazten du. Ni pentsatzen dut alderantziz dela. Erderak, egin eta aspirazioa ez eukitea euskeratik, edo Bizkaiko euskeratik hartu duela. Euskera hizkuntza eruditoa dela. Bere hitzek propietate eta atributuen araberako irakaskuntza jasotzen dute. Euskarazko libruak ez du liburikokin, baizik katezismo batzuk 1500 urterik eskero. Euskara hizkuntza erreza, elokuentea, metodikoa.
Nafarra eta Labortan euskalkiak Espainiatik Frantziara igoro omen zen. Hone dire bere adierazpenak, nau ados, baina oso interesgarria dira. Bizkaiko euskalkia sinkopa eta bestelako efektuetan zentratzen da, sustrairi erreparatu gabe. Zeinetzako sustraiak lehenengo maila da. Sustraia barik ezin dugu zer jo. Sustraiak landu behar duguz, nik urte askotan 1006 arte lotu dotaz, baina ondino beste zazpirun edo bez hau uste dut geratzen direla azaldu bari. Euskera eruditoa. Bere hitzek propietate eta tributuen arabera irakaskontza dute. Euskera hizkuntza bizia eta jakintsua. Errobetatik ataratzen dira zer nahi duen esan berba luzeagoa eta oso zientifikoa da hori. Hiztegia, herritari buruzko kexak, gaur bezala gu euskaldunon artean ere etzai asko zegoan atzinen ere, eta honeri deitzen dio kultitontos baskongados. Hori bere hitzakaz deitzen du, kultitontos baskongados. Pentsatzen da bena asko dakiela eta ez dakile zer. Bere almakizunak euskeraz hitz berria sortzeko duen gaitasuna apologia egiten du. Eta berak ataratzen du berba batzu barria. Eta niri ustez hori da gure lanen bitartean, hori da lan importante bateriko bat izbarriak atatea, ze almena dauka euskera ataratzeko. Baina, alde batetik, zergatik egin zuen porrot hainbeste laneko izerdiak eta alegina. Antza, ni uste, bere nortasuna apurtzuen direlako izan da. Izan da txantxa zailia. Eta hemen daukagu, hor ikusten duzue, zer olako baten, azaldu zuen hau. Quiero divertirme un poco apretando algo más a mis contrarios. Hori pentsamentua asko daukagu, ni sarritan hori pentsamentua zartzeko, gauze zerion artean, gauze barria, patzi badakizu, barragarria saltzeko. Eta berak sartu zuen, ez dakigu non, baina antza denez, periodikoren baten sartu zuen, hemen behan diona. 8. kapituloan aitortzen deu, usteko plakarekin, brontzesko plaka aurketu zela Orkadizetik edolan, pruébase con monumento positivo, esaten zuen beraz, ser la primitiva chapa encontrada en Puerto Santa Maria. Gero, hautartzen deu, ez guzurre zela hori. Hau plaka, hor, ikusten dana, bere guzur bat izan zen, besteari hilea hartzeko. Eta besteak, itxaroten zuten ateatzean Gorosti palogaz, eta hurrengoan, hemen dio, como dice la placa, dice así, gure egile handiari bere meneko euskaldunak menaz hol sendo han, eta gero dio zer dio. A nuestro gran hacedor, los euskaldunes de tu mano y sujeción, le dirigimos esta tabla sólida de metal al tiempo que se nos ha entregado la primera vez a los extranjeros de diferente lengua para dar a entender a nuestros venideros que adoramos y muy de veras a un solo y no como estos huéspedes a tantos misteriosos y ridículos dioses. Guzurrutza, eta ez hitzoien parkatu hau, eta horregaitik, nire ustez horregaitik fallatu zuen bere lan guztia. Espainiako hizkuntza universala, euskera agentea eta kontra alde, Huerta dotorea, Javier de Garma, Peralta dotorea, Enaok, Babeleko ere bat dela dio. Juan Cortés, Osorio Andrés de Poza eta Baltasar de Txabe, Antonio Navarro, Larrategi eta kontra. Eta ganera, Aita Marianak, igual txarrena izango zen,
honen kontra. Aita Mariana ere jesuita izen da, Manuel bezala, baina jesuiten artean ere zeloak eta hainbete tiraketak egoten ziren, eta gaurko moduan, bardin, Eliseo Gilek egin zuen txiste bat Iruña Bereiako asuntuek, burura ekarten zai, honek egin zuen txistea, eta holako txisteak atzeratuten zaigu urte askotan egineko lana, pausu baten atzeratuten dago. Bueno, ez dakit nola gabitzen den denporaz. Ba daude gauza asko esateko, baina garbitan esateko asuntoa da gizon honen meritua izen zala mundu baten kontra erabiltzea eta euskeraren balioa lehenengo planara ekartea. Ez zuen lortu askorik, mundua ez dalako horrela mobiten eta guk ondo dakigu hori, ze gaur egun gauzak bera pasatzen dira. Gaude hemen, hainbet proba eta hainbet adierazmenak ekarten, baina ezin dugu aurreraz egin. Eta bueno, besteari denpora izteko, geroko izten dute. Galderak edo ekarpenak, Larramendiri buruz. Nik ekarpen bat egin nahi dut. Larramendi oso pertsona garrantzitsua da, de hecho, denek aipatzen dute, ondorengoek, Errok, Aranak, Nobia Salcedo, denek aipatzen dute Larramendi. Oso garrantzitsua izan zen. Zoritzarrez, kritikatzen diote, neologista zela, Sabino Aranari pekatu berdina ipintzen diote, eta nortzu kritikatzen diote? Quintana bat, edo Euskaltzaindiako beste batzu, eta esaten duzu, baina nor sortu du euskaltegi hitza? Nor sortu du egunkari hitza? Daude izpilo bat erabiltzen ditugunak orain, sortu dituztenak azken hauek, baina horiek dira kritikatzen diotenak beste sortzagatik. Neologismoa bagauza guztia bezala, neurriz ondo daude, adierazten dut hizkuntza baten bizitasuna. Baina kritikatzen diotena dira justo ontzat eman dituztena garapena. Daude izpilo bat, gure itita mamak ulertuko ez dituztenak, sortu direnak azken 50 urte hauetan, baina Larramendik ezin zuen sortu. Zuk egiten duzu hiztegi bat, latina, euskera, bapatean kriston hiztegi bat, noski sortu behar dituzula hitzak. Nahi baduzu euskera hori bizi berritu eta eguneratu, ez? Larramendiri kritika hori egitea nortzuk eta baliko eman dituztenak pilo bat neologismo, pilo bat, adierazten du, bi gauza adierazten ditu. Batetik, herri inbaditu bat garela, Larramendi da Bizkairako Sabino Arana dena, edo Iparralderako Agustin Zaur, edo Nafarrorako Kampion. Da Gipuzkoan arlo politikoa aintzindari izan zen, berak aldarrikatu zuen Euskal Herriko burujabetza politikoa, izan zen lehena, Zao baino lehen eta Sabino Arana baino lehen, historia asko landu zuen, historia funtsezkoa da lantzea, eta euskera bizi berritu zuen, jarri zuen egunean, eta, bere lana izugarri izan zen. Eta holako pertsona bat, erakutsi beharko zen eskoletan, eta gutz zoritzarrez, eta horretarako animatzen zaituztegu paloiztegian, adibidez, berak egindako gazteleraren proposamen horiek ez daude jasota. Pues ademan, bestea, ez? Ez daude, zu bilatzen duzu Larramendi eta ez duzu topatuko. 250 urte eta gero. Monumento, handi hauen lanak ez egotea eskuragarri zabalduta eta babestuta, pues adierazten du zemainatan gauden, ez? Benetan, ez da? Hemen kultura grekolatinatik kanpo, ez dago ezer. Baina daramagolan 2000 urte. 2000 urte daramagu eta Euskal Gobernu guztiarekin berdin. Ez dute aldatu koma bat ere. Are gehiago, nik esango nuke gaur egun eskoletan hasi dira liburu, ez dakit ikusi dituzun azken testu liburuak, nik bat ikusi nuen eta jartzen zuen, porque euskerak hartu duneko 80 latinetik. Ja, Mitxelenaren txarrena, ja, hasi dira zabaltzen, oin dela 20 urte zabalduta ez zegoen bezala.
edo berriak, ez? Urtsirre gero elkarrizketatu dute, eta betikoa, osea, euskera hizkuntza asko aldatu dela, eta, bueno, betikoa, beti balioak kentzen euskerari, beti balioak kentzen. Beste ekarpenen bat? Ni gauza bakarra esan nahi dut, eta zuk konkretu barik aipatu duzuna, garrantzi hitza bera, berbera komen da asmatua. Erramen direna. Beste zerbait gehiago esateko? Nik galdetu nahi dut, garaiko garbizaletasunak ze eragin zuen neologismo horren horretan, izan nahi dute eragozteko arrazoietako bat izan zen, edo kontra horren kontra jartzeko bide bat, edo garaiko garbizaletasuna eta neologismo barri horren norteko loturea, baldin dago zerbait esaterik horren inguna. Nik esango nuke hori, garbizaletasun hori, nik ez dakit ere adarra jo diguten. Erderaz ere hitz batzuk hartzen ditu, ez, futbola, kornerra, txistea da, kazetariek kornerra ez egiten ez idazten, sake de eskina, ez da? Zabaldu zela gehiago futbola baino balonpie, ez zuen arrakastarik izan, sake de eskina bai, ze korner idazteko zailagoa zen. Ezan nahi dut, baina gero avion hitza erderak, aprobetsatu du bat, ez hartzeko beste bat. Hizkuntza guztiek dira pizka bat garbizaleak ze tokia, une bakoitzak berba berriak eskatzen ditu eta hor beti daude bi joera. Hartu kanpokoa, sortu bat, ez broker bat ez dugu sortu, ez da artekaria, bultza artekaria. Baina hor ere, ikustu buelta gehiagin eman diotela, pizka bat ere, nik garbizaletasuna edo garbizalekeria hizkuntza, nik uste da azken finean, hartu behar den joera hitz berriak datoz, garai berriak, teknika berriak. Hor ze joera hartzen duzu. Baina hizkuntza gehienek egin dute bietatik. Sortu dituzte batzuk, eta beste batzuk aprobetsatu dituzte mantentzeko euren nortasun hori, ez? Patxi, nire ustez hiztegitan badau leko 2, 3, 4 azepzio jartzeko. Ondo legoke, garbiena lehenengoa ipini eta gero atzetik beste batzuk nahi duenak aztertzeko edo ikasteko edo kritikatzeko, ze oso erraza da hori, ez da pekatu. Nik beti entzun dut euskerak sekulako gaitasuna daukala hitz berriak sortzeko. Eta beti goraipatu dute hori, ez dakit niz zer dela eta dabizen esaten garbikeria dela hori. Atzizkiak eta sekulako malgutasuna ematen diotela euskerari, egokitzeko, garai berrietara eta egokitzeko. Hori beti goraipatu da. Eta era berean bestea esaten dute, hor kontraesan bat dago. Ezta? Euskeraren nortasuna gordetzeko atzizkiak eta beste tresna batzu baldin badauzka, zergatik ez erabili? Claro. Hori pentsatzen nondik? Oso ona. Gero nik uste beste komplejo bat dutugula. Guk erabiltzen ditugun, barramendi dauek, erabiltzen ditugun berba normalien, euskaldun natien eta erabiltzen ditugunak, pentsatzen dugu batiela apur bat, esaten dugu gaztal. Eta nik uste dut, zuk demostratu duzula gaztal datorrela euskeratik. Orduen, idaztzi behar dugunean, ez dugu esango gaztal, idatziko dugu xautu. Ondo dau, xautu esatire, baina gaztal da zehatz haue. Eta da, apur bat, arrotasune faltakakuleko erbeduren artien. Diakordetan az behin ordizin, zen kanpoko langile batzuk eta taberna baten dugu ere, zera, lako zerrendatxo bat, zera pintxuenak eta txorixo, no sé, txorixue, eta deskoena bitxezien. Txorizo da geure berbia, geure gartu dutenak. Eta faltaneko arrotasune. Falta zaigu jakindurie lehenengo falta zaigune. Txori da, hemen daukagun este bat, gu ez,
animali batzuk dituen beste bat da txori, eta izorratu da, azkun prezinoz, txori izo da, hori este hori betea dagoenean. Eta ez dakigu hori, ze balekigu, arro aurka egiteko moduen egu bileke bai, Bai. Eta ez da irekasten hori eskolan, nire hilobak ez dakite horretaz. Dakite ondo ikasten falta barik eta, baina horrek gauza sakonak ez dakite. Galdera da, zergatik ez die gauza sakonak eskolan erakusten. Argiago nahi duzuen jakina da. Eske jakituria duen pertsona ezin da dominatu. Izango da. Zertan gabiltz? Konturatu beharko dugu hortaz, zenen aurka egia. Ignorantean nahi Larramendik zenen aurka burukatu zuen. Bai. Beraren aurka gabiltz gaur ere, Martin. Orduan, egin behar duguna da, joku hortan desartu eta gure bidea egiten jarraitu lasai. Jakinda beti, zer daukagun aurrean. Bueno, Batxalo bat Javi eta Larramendiri. Venga.